Robotika eta automatizazio industrialeko ikasleok PLC-en, ardatz elektrikoen eta robot industrialen programazioa landu dugu. Prozesuaren kontrola radiofrekuentzia bidezko identifikazioa erabiliaz. Makina erabili ahal izateko langilea logeatu egin beharko da RFID txartel baten bitartez. Behin logeatuta, pantailaren bitartez, biltegian gordeko diren pieza kopurua eta ezaugarriak aukeratu beharko ditu. Martxan hasten denean, radiofrekuentzia identifikatzaileak pieza barruan joango den txip bakoitzari aukeratutako ezaugarriak grabatuko dio. Estazio bakoitzak txip barruan grabatuta dagoen informazioa irakurri ondoren, aplikazio desberdinak egingo dio pieza bakoitzari, adibidez tapoia jarri edo ez. Piezak biltegira heltzen diren heinean, ardatz elektrikoak hauek ordenean gordetzen joango da, pieza bakoitzaren kokapena gordez. Pantailaren bitartez konprobatu ahalko dugu biltegiaren egoera une oro. Biltegitik piezak etaratzeko berriz txartelarekin logeatu beharko gara eta pieza bat aukeratu. Ardatz elektrikoak aukeratutako pieza kanporatzen duenean, radiofrekuentzia identifikatzaileak azken irakurketa bat egingo du, eta honek robot industrialari agindua emango dio hau martxan jartzeko.